Argiaren podcastak. Vegetarianoek animaliak entzuten dituzte. Beranduegi. Feministek gizonak entzuten dituzte. Beranduegi. Tertulistoek kurrikuluma hobetzeko entzuten dute. Beranduegi. Jeltzaleek, ez, hauek igual ez. Eta zuk, Ruper, beranduegi entzuten alduzu. Ene begiek ez dute malko isuritzeko gogorik. Bale, Ruper, bale. Beranduegi, autobomborik behar ez duen podcasta. 2 ostiralean behin argia.eusen. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. But I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Don't know much about you. Bakizuna hori, ni aereduko biktima naizela. Eta orduan eskualtegira behar izan ninduten. Barakaldoko azerata. Hori da, tara hori konpontzeko. Orduan, ikasekin dituen gasunen artean, zaitzen ziren, euskaraz aberatsa den, eta baitu 6 jokoak egite dituzten, eta orduan, epaia, geratu iztean buruan zala, zuaitz bat bota behar duzunean, esker edo eskuin, erabakitzeko, azkenean zast, ez? Horpun, epaiketa, gero hortik, epaiketa. Baina gero, orain hortaz hitzein behar duela behitu dut, eta inon ez da gertzen hori. Etimologia hori. Ez, epaia da, adar bat, mozten duzuna idez, geratzen dan muñoia. Bai. Geratzen den azken zatitxo hori. Eta orduan, podcast hau. Prestatzeko, iasan prestatu gutxi, baina, gaia apur bat irakurtzerakoan, erori zait, txikitako mito bat. Bai. Ikasteko balio izan zizun momentuan, ez? Bai, baina epaia txarra, atera zaiz. Baina eske epaia eta txarra, ez? Neko... Euskal Herrian bai, eta historian? Historian, gaurkoan hori ingo dugu, epaitegitara joko dugu, eta iraganeko hainbat kasu ikusteko, eta hori... Ez edo zein kasu, seguro. Ez. Baina ikusteko zirko judizialak, ez? Beti egin izan direla. Bueno. Eta horretarako kasu batzuk ekarriko ditugu, eta lehenengo ekarriko ditugu kasu berezi batzuk, eta da animalien aurka egindako epaiketak. Zehaztu behar da, gure espeziekoak, da homo espeziekoak, ez diren animalien aurka. Eta zehazki ugaztunen aurka. Berriro ere, homo espeziekoak ez diren ugaztunen aurka. Eta lehenengo kasua... Zehaztapenen bat gehiago? Ez. Errubiak, moreno? Asko txerriak dira. Bai, txerriak oso epaituak izan dira... Fama txarra, ez? Bentsate euskeran, ez? Bai, txerrikeri, ez dakate oso, ez? Community manager ona. Ez, eta abokatu honak ere ez dituzte izan historian zehar. Lehenengo kasuan, fale herrira joango gara, Frantziara, 1386 urtera, eta han txerrieme bat epaitu zuten, aur baten hilketa leporatuta. Bueno. Gio de Montfort udalidazkariak xehetasun osoz jaso zituen auziaren ondik norakoak, eta horregatik iritsi zizkigu gure gana. Txerriak aurrari aurpegia eta besoak janomen zizkion. Mendekua, ditzen zaio horri. Segura eski. Gizateria horren orka. Sentitzen dut aurren gati, baina... Eta hilketaren berri izan zuenean, Perla Bengin bizkonteak animalia epaitzeko agindu eman zuen, eta eriotzara kondenatu zuten. Bestela, beste bizitza... Hori da. Etorkizun bat zekan, ez? Hori da. Bai, bere patua era bat aldatu zuen epaiketa. Eta askartu nintzen. Urkamendira eraman zuten giza arropaz jantzita. Beira. Bai. Eta... eta han borreroak muturra eta eskuak moztu zizkion. Eta azkenean, hori ez, hitzaileak biktimari egin omentzionen ordainetan. Bai. Ikasteko. Bai. Ondoren, atzeko laurdenetatik ezintzirikatu zuten, eta berehala hil zen, odolustuta. Hau da, horreren nobeda da hondirik ez dago. Ez. Eta... Olkiak... Bai, hori da.
Ordainetan. Inoiz ez hobeto esan da. Bai, eta inguruko abeltzainei eskatu zieten, agindu zieten, hobeto esan da, txerri guztiak plazara eramateko, eta ikusi izaten ez, bere generokidea, bere espeziekidea nola zigortze zuten, eta ikastezaten hori zutela egin beharrez, eskarmentutzat hartzezaten. Eta exekuzioa bukatuta, jendaldiak egin zuna zen, gorpuaren, kondenatuaren gorpua zatikatu, hori ere beti egin oide moduan, eta txerri erreki bazkaria presatu zuten. Oso, ondo. Nahi zuten herri bazkari bat egin, eta ez egiten nola, ez? Hori da. Aquí, transmitiendo desde La Habana, Cuba, Habana 537 con Escodazo Rostu. Azaroak amaikao, dolaren usaina, txarpota patea, txerri guztiak koiunka. Esan zuen zerriak, izakiei, eriata, izakiei, eriata, izakiei, eriata. Matxinan askorik ezen izan. Ez. Begeta horren ostean, ez? Baita, esan dezu, bueno, azkenean izan zela itzaki bat txerri jana egiteko edo, ez? Bai. Eta bueno, egia da, etzela osoikoa, hori, neko datu bitxia dela, exekutatuako txerria jan izana, normalean, kondenatutako animaliak ez zituztelako jaten. Ah. Ez. Baino... Ze honak. Hori da, bai. Agian nahiago dezu, ez? Epaitua izan. Claro. Bizitza normal, eta eriotza normala izatea, baino. Eta ia da, animaliak epaitzea neko gauza ohikoa zela. Eta beste kaso batzukola gainetik ikusiko ditugu, 1171 batean, adibidez, Parisen, beste txerri bat exekutatu zuten, eta erregezko hilketa leporatu zioten, Luis Sigarrenaren seme Filipe printzeak zaldi istripu bat izan zuelako, eta zaldi istripua ustez txerriak provokatu zuelako. Hortik pasan txerri bat. Bai, a ber, zaldia gatzeko gogorik ez zeukaten, eta esan zuten guazen errua txerriari botatzen. Ja, pototuta dagoela. Hori da. Zingo dugu. Eta txerria atera zuten jendaurrean, baita ere, ez? Eta tripak aterata. Bai, hori ere, oso eskertuta dago, jendaurrean. Beste kasu bat, 1972an, Toledon, gertatutakoa, eta han aur bat jantzuen txerria ere exekutatu zuten, baino ez zioten bakarrik eriotza hori, ez, leporatu, sakrilegioare leporatu zioten, ba hori, aurra, ez, aurraren aragi xamurra ostira santuan jateagatik. Toledon egonda zer berezia... Orduan, hiltzailea da, bai, baino, hiltzailea baino gehiago, eta are larriagoa da, ostira santuan jan izan aur bat, ez? Txerri zerrilla. Hori da. Eta, oain arteko kasu guztiak txerriak izan dira, baino ez dira ugaztun ez gizaki bakarrak. Bai ez jabeak hile arte adarkatutako idiak, ostiko egin zare ziren zaldiak, amorrudun txakurrak. Ostia, txarrako txakurrak, Bai. Horiek ezagutze ditugu, hemen. Bai. Urkatu, zatikatu, burugabetu egiten zituzen, beti ere gizakiei kalte eragiteagatik, ez? Guk aiei kalterik eragingo ez baren. Ez dut ikasi, Enbeste urte da, ez dut ikasi animali oste haiek, Eta gainera epaiketa horietan animaliek ez zuten normalean aukerarik izaten beren burua defendatzeko. Eta orduan errugabetzat jotzeko aukerak oso txikia ziren. Bai, Bai. Eta, baina salbuespenak ere izan ziren. Adibidez, 1979an Belgikako herri batean txakur saldo batek aur bat hil zuen, eta animali guztiak, txakur guztiak hiltzera kondenatu zituzten, baina Hubert de Poitiers izeneko apaiz batek eskatu zuen errukia saldoko txakur batuentzat, gaztenentzat, kumeentzat. Eta azkenean epailak errukitu eta txakurkumeak behintzat barkatu zieten. Janekin eko nuka apaiz horrek ero zein zuen txakur txikoiekin. Ez dakit.
Ni jakinako nuke zeitezun herriko umeekin, markatu zatea. Hori igual segaski larriago izango zen. Erantzuna argiagoa da. Bai. Baina, salbuespenak salbuespen, azkenean 17. mendeko idazle batek, Jean Racinek esan duten bezala, animalien aurkako epaiketetan, benetako basapiztiak ez daude akusatuen aulkian eserita, akusatzaileen aulkian baizik. Bai. Hori nor taldeko aurrekaria, ez? Animalisten... Bai, eta gainera, eta hori zabalduta ez bakarrik animaliekin, hau da ez bakarrik gizakiak ez diren animaliekin, askotan ez, benetako zerriak ikusten ditugu ez akusatuen aulkian, baizik eta epaileenean. Eta gainera askotan kejatzen gera ez, epaiketa merezi duten homo espezieko animaliak ez dituztela epaitzen eta ez, ohean lasai ez, eta pakean hiltzen direla. Horri, erremedio jarri zioten Erroman 897. urtean. Bai, eta hori gertatu zen Formoso lehenengoa aita santuarekin. Lehenetan lehena. Bai, eta bakarra uste dut. Ez dut uste beste Formosorik egondanik, ez dakit. Formoso lehena. Bai. Lortu zut lehena aita santua, dio, hostia. Ez. San Pedro uste dela, ez? San Pedro da... Ez dakit. Aitetan. Nik ipuioiek ez nituen oso sakon ikasi txikitan. Bueno, eta ipuin honen protagonistari segertatu zitaian? Formoso aita santua, 896. garren urtean hiltzen, 80 urte zituela. Ondo. Baina, esan dugu hori ez, batzuk ohean eta lasa hiltzen direla. Kasu honetan, bere heriotzan neko susmagarria izan zen, eta zantzu guztien arabera, Espoletotarrek, italiako noble familia boteretxeunetakoak, pozoitu egin zuen, Formoso. Bai. Formoso berez traidoretzate jo zuten Guido di Spoleto Italiako tronutik egoztea lortu zuelako. Eta orduan Formoso hil ondoren Bonifazio 6. Eseri zuten orduan San Pedroren jarlekuan. Hori da. Bai. Baina ez duzaroan, ze egia esan Vatikanoan eta Erroman oso garaina hasia ziren. Bai, mende eskasean, 24 aita santu izendatu zituzten. Bai, ez dakit futbol taldeko entrenatzaileak balira bezala, dartzen zituzten. Bueno, jainkoak ere bere kapritxo dazka. Hori da. Bere alinazioak egin ditu, ez? Bai. Eta, hori, gara hortan intriga, konspirazioak, hilketak, hori ziren eguneroko ogia. Eta orduan Bonifazio 6. ondoren, Esteban 6. jarri zuten, izendatu zuten aita santu, eta arkeretzuen beteko, urte bete karguan. Eta Lamberto di Espoletoren alde lerratu zen berehala. Esteban, beraz, Formosoren aurka, ez? Formosok bizizela egin, bai, hori da. Eta Espoletok, zuen azan gainera, Formosoren traizioa, ez, kondenatzeko eskatu zion, eta kondenatzeko ze modu berik, epaiketa egitera. Ezin zen arazoa, hilabete batzuk hilda zera matzala, Formosok, bai. Baina, 897. urte hasieran, Erromako kuria guztia bilduta, sinodo berezia antolatu zuen Estebanek, Formoso epaitzeko. Gorpua hilobitik atera zuten, aita santuaren jantzi guztiak jarri zizkioten, eta bere tronuan eseri zuten, eta abokatu izateko aukera ere eman zioten, bere diakono bat besterik ez zioten jarri, eta ez zuen gauza hondirik egin bere defentsan, eta azkenean hildakoa erruduntzat jo zuten, berdin. Eskoletan, irratian, elizan, telebistan, irabazleen arrokeriak agintzen zuen. Erruaren banatzaileek ia ofizioa zuten. Erru guztia herriko jendeari egozten. Ez eidazuek endu nire errua, ez herri osoaren gure erruza
Eta berriz hiltzera kondenatu zuten? Ez tekan zentzu hondirik, baina, bueno... Epaiketa ez bezala. Hori da. Epaiketa zuen. Ez, 3 atz moztu zizkioten, zehazki urbi etorbe bedenkapena emateko erabiltzen zituen 3 atzak, eta gero gorpua Erromako kaleetan errestan eraman zuten. Oso katolikoki. Bai, ondoren gorpua erre eta pixu batzu jarrita Tiberre ibaira bota zuten. Bai, beraz, eriotzera berriro konderatzea, bueno. Hori dena, seguro jainkoak esan ziola, epaiari edo, bueno, tokatzen zitzen hori. Segura eski, bai. Gero arrantzale batek erreskatatu omen zuen, gorpua, aurrerago, Formosoren gorpua Tiberren uretatik, eta gainera, zigorraren parte bazan, formalki bere ordenazio guztiak bertan bera geratu ziela. Hor esan nahizun, ironikoki, Esteban Seigarrena Formosok berak urte batzu lehenago izendatu zuen anainiko apezpiku. Hau da, Estebanek hori dena berten bera utzi zuen, eta horrek esan nahi zuen, bere aita santu kargua ere galdu behar zuela. Porque aita santu izateko apezpiku izan berezu. Minestak izagatik ez da hola izango, ez? Ez. Zergatik eta? Hala ere, esan dugu, Estebanek ere zuela urte bete iraun karguan, berak ere zuen ondo bukatu, gorpuaren sinodoak iritzia publikoaren aurka lerratzea lortu zuen, ez? Gainera, jende hasi zen esaten, Formosoren gorpua Tiberren zegoen bitartean, urpean zegoen bitartean, mirariak gertatzen zirela inguruan. Eta, bueno, ondorioz, eta giro horren ondorioz, karguak kendu zioten, Estebani, kartzelan sartu zuten, eta bintzat, kartzelan sartu zuten, oraindik bizirik zela. Baina ez zuen asko iraun bizirik, eta 1987an bertan espetxean hil zuten itota. Itota, behitu, berak hil zuen aita santua bezala, ez? Ibaien itota. Zuten, ez da? Berril zuten. Bai. Eta, bueno, orduan galdera bat gerezegu, ez? Zergatik epaitu Jainkoak lurrean duen ordezkaria, Jainkoa bera epaitu eta exekutatu baldin badezakezu. Jainkoa exekutatu, Bai. Beste kamiseta baten leloa, Hori egin zuten Moskun, 1918ko urtarrilaren 18. Du hemen tonton egiten, jaztako Jainkorik. Jainkoa hilda. Ai, la leche. Onda, bitu piletek nahiko berandu izan zuen, Nitxek ere, Nitxek lehenago izan zuen. Nitxek iragarri egin zuen. Eta orain guk berresten dizuegu. Liburu bat irakurri zan hortako, zemalan. Seguro Rusiarrek beste zerbait egin zutela praktikoagoa. Bai, esan bezala hori 1918ko urtarrilean, hilaren 16an zehazki, Jainkoaren aurkako prozesua hasi zen, Moskun. Epaimaiaren buruan Anatoli Lunatxarski zegoen, eta behazen urriko irautzatik instrukzio publikoko komisario izendatu zuten persona bat, militante boltxebike bat, eta Jainkoari egotzi zizkioten gizon emakumen aurkako krimenak, eta zehazki genozidioa. Zergatik, ez da azaldu behar zergatik. Akusatuen aulkian, Biblia bat jarri zuten, eta alboan Sobietar aginteak ustez ezarritako defentsa abokatuak. Defentsa abokatu hauek akusatuaren absoluzioa eskatu zuten, literalki, dementzia larria eta nahasmendu psikikoak zituela. Oso gora torri ziren, irabazi zuten, eta zuten, ikusiko zu. Hori izan zen erabitako argudioa, baina bere defentsa abokatuen aleginak azberrik izan ziren, eta biharamunean, 17an, Lunatxarskik ahal guztiunaren aurkako eriotza sententzia irakurri zuen. Eta Jainkoa fusilatuta hiltzera kondenatu zuten. Fusilaren esklabu omen naiz, baina esklabu banintzen handik, aretxoiek askatuko nau. Fusilaren esklabu omen naiz, baina esklabu banintzen handik, aretxoiek askatuko nau. Zinagizu, ez dara izango erreza, hau egiten, nire uina, odoletan, galtzen dira zaborretan. Zinagizu, ez dara izango
hil zutela, ez? Bai, hilaren 18an, ez? Sententzia bezperan irakurri ondoren, Moskuko plaza batean, 5 soldaduz osatuako pelotoi txikia, pika xumean utzi zaite Jainkoa hiltzeko. Ja. Bai, eta, metraietaz ez fusilez, baizik eta metraietaz hil zuten, metraietak zeura begira jarri eta tiro sortak botata. Hil zuten simbolikoki esan dezakegu. Bueno, bere izaera bezain simbolikoa. Bai. Kontua dela, gaur egun esaten dana da, Sobietar aginteak ez zuela epaiketa horretan parte hartu. Ez. Ez omen zen goiko agindua izan, eta Luna Txarskire kosetxakoa izan zen. Bere kabuz egindako gauza bat izan zen. Haupa Luna Txarski jauna. Bai, batetik, garai hortan Sobietar aginteak beste lehentasun batzu zituen. Jainkoa hiltze baino. Irautzak 3 hilabete besterik ez zituen orduan, ez? 1918ko hasieran. Garai hartan Leninek batzorde konstituzio gila desegin zuen eta Sobieten kongresua ezarri zuen. Exekuzioaren egun berean, fusilatze simboliko horren egun berean, Ukrainiarrek Alemaniarrekin alde bakarreko bakea sinatu zuten. Kontuan hartu behar dugu, lehenengo mundu gerra betean gaudela. Orduan Sobietarrak, oraindik Errusia zen, ofizialki, alegin diplomatiko betean ari ziren, Errusia lehenengo mundu gerratik ateratzeko, ez? Irautzaren ondoren, eta gaina hori guztia ari zen gertatzen Petrogradon, ez? Hori zen hiriburua orduan, gaurko San Petersburgon. Eta beraz, Luna Txarskiren gandik eta Moskutik urrun, eta orduan... Eta Jainkoaren gandik oso urrune, bai. Segurazki, bai. Gainera, esan bezala militate boltxebika izatez gain, Luna Txarski zen literatura kritikoa, antxegugilea, eta dramaturgoa, eta orduan bere karguaren bidez, Sobietar irautzari lotutako arte eta kulturekintzak sustatzen zituen, eta zenbaitek uste du Jainkoaren kontrako epaiketa hau bere... Performance? Bai, hori da, bere artelan bat izan zela. Eta askok edo batzuk bintzat epaiketa surrealistatzat jotzen dute. Vedi figure nel fumo che sembrano dei fantasmi che provano a toccarti e non ti crede nessuno. Con le parole degli altri non sai bene che farci mentre fai da pendolare tra una vita sull'attenti e chilometri di strade dei tuoi sogni ad occhi aperti. È surreale, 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 surreale. Anatoli. Bai, surrealistatzat jote dute, baina surrealistatzat literalki. Hau da, surrealismoaren aitzindaritzat jortzen dute Anatoli laguna. Aurrena. Bai, kontuan hartu behar dugu, lehen manifestu surrealista ondoren iritsiko zela, 1924an. Eta gero, aditu batzuk emateute datu bat, Luis Buñuelen La Voie Lactée, esnebidea pelikula, 1978-1979koa. Horre filme hortan estena badago, Aite Santua geri da, ez, fusilatze peloti baten aurrean, bere, ez, portuaren edo zai. Bai, batzuk ikusten dute Anatoli, ez, Luna Txarskiren eragina hor, ez dakit. Kontua da, hori, eszena simboliko eta poetiko horren bidez, ez, Jainkoaren aurkako, ez, exekuzio horren bidez, eguneroko bizitatik gertuago dagoen arte abanguardiari bere ekarpena egin omen ziola Luna Txarskik. Bai, esan simbolikoki baino, arrazoi batzu baude, epaiketa egiteko. Bai, eta genozidioa oso arrazoi, zentzuzkoa da. Superpoterea dituen pertsona bat, tartean izan da. Bai. Zen egote, hemengo sufrimendua, hainona balitz, ez? Hemengo sufrimenduarekin amaitzeko gai izango. Ote esan gure hippie zeruetan bizitzarena, ez? Bai. Bueno, pues ikusiko du. Horrengan gehiago epaituko dugu. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.